Eibarko Udalak irudi korporatibo berria eta horretara egokituta berritu duten webgunea aurkeztu ditu gaur goizean. Aurreko logoak betetzen zituen edo bete behar zituen helburuak oso desberdinak gaur egun sortzen dugun logo batek edo marka batek bete behar dituenak, ez? Gaur egun online eta offlineak, osea, parekotasun edo onlineak incluso pixu gehiago dauko, ez? Eta, bueno, kolore aldetik hasita edo logoak berak forma eta kolore ezberdinak edukitzen horretan moldagarritasun eta aberastasun bat emutea marka berri horri. Hau da, aurrez ulertu izan dugun moduan, ez, logo bat da, marka bat eta punto bukatzen da, baizik eta ulertaraztea ekosistema oso bat dela, ekosistema visual oso bat dela, eta logoa dela zatitxo bat bai, oso garrantzitsua, baina, bueno, gero bere aplikazio guztiak bai sortzen horiela marka berri hori, ez, bat errada horretatik hasitza, bi kolore horretatik hasitza, eta uste dugu. Eta horretaz gain, azpiegitura aldaketa bat egin dugu, segurtasunean irabazi duguna, webgune zaharra Blone CMS-arekin egindako webgune bat zen, laugarren bertsio baten zegoena, eta gaur egun 6 pasatu dugu. Horrekin irabazi duguna da, herritarrari begira abiadura asko igarreko da, gaur egungo teknologiak erabiltzen ditugulako, eta editoreentzat ere bai, ze udalean webgune hau edikatzen duten editore asko daude, editoreantzat abiadura hobekuntza handiak edukiko ditugu, hemendik aurrera.